Denok aurkitzen gara bidegurutzeetan non bide errazak dei egiten digun irabazi azkarrez dirdira eginez. Baina zer gertatzen da aukera soilak tranpa sakonago bat ezkutatzen badu. Alexek, ekintzaile batek, legezko zirrikitu bat aurkitu zuen ingurumen estandar garesti bat saiesteko, kapitala aurreztuz. Berehalako irabaziak arazorik gutxiago agindu zituen. Bere kontzientziak ospeari buruz susurlatzen zion, baina aurreztutako kapitalak hazkunde azkarragoa esan nahi zuen. Negozioa dimentsu gisa arrazionalizatu zuen ez desleialtasun gisa. Konprometitu aurretik, Alexek albiste bat ikusi zuen antzeko zirrikitu bat erabiltzen ari zen lehiakide batek PR-ko amesgaizto bat jasan zuen. Ez zen legez kanpokoa, baina haien zintzotasun falta hauteman zen eta boikotak eragin zituen. Haien, erraz, irtenbideak ingurumenarekiko kontzientzia zuten bezeroak urrundu zituen eta azterketa gonbidatu zuen. Zirrikituak iragarri ezin zen konfiantza publikoaren higaduraren aurrean jarri zituen. Alexek konturatu zen betetzea ezen isunei buruz bakarrik. Bere lizentzia sozialean inbertsio bat zen zirrikituak eskaini ezin zuen ustekabeko erantzun publikoaren aurkako ezkutu bat. Zintzotasuna aukeratu zuen prozesu osoa eta garestia abiaraziz. Hilabete batzuk geroago, lehiakidea ahuldu zen bitartean Alexen negozioak aurrera egin zuen konpromisoagatik aitortu zen, bezero leialak erakarriz. Ikasi zuen, bide zailagoa eta gardenagoa moralki hobea izateaz gain, estrategikoki ere sendoa zen etorkizuneko erronkak sinplifikatuz, konfiantza ukaezina eraikiz. Raza den oker bati aurre egitea adimentsua da. Zein zintzotasunean oinarritutako aukerak eman zizun fruitua. Kontatu zure istorioa, eman atsegin dut eta arpidetu, basku ere jakinduria gehiago lortzeko.